Grabatzen ari garen unean eguardiko ordubietatik 3 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den buruz-buruko B-serie txapelketako, final laurdenetako ligaxkako 3. asteburuaren atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu, gogoratuko dugu asteburu honetan. B-multzoko norgehiagokak jokatuko direla, gaur jokatuko dira bi norgehiagokak Jurretako Kepa Arroita Jauregi pilotalekuan eta bertako norgehiagoken berri emango dugu, zer gertatu daitekeen, geure pronostikoa zein den, eta abar, beraz, besterik gabe hasi egingo gara eta lehen partida irabazleen artekoa izango da. Kasu honetan, Agirrek eta Zubizarreta 3. jokatuko dute, batetik Asier Agirrek Aingeru de la Fuenteri irabazizion joan den astean Lekeition eta orain 2 aste irabazizion Zubizarretak Salaberriari, Iruñeko Labrit pilotalekuan. Hemen Agirre irtengo da, favorito, Zubizarretaren modalitate gustukoena ez da sekula, buruz-burukoa izan, Agirrek jada lehen mailan ere jokatu izan du, eta aurten ere atarikoa jokatu zuen, eta lehengoan De La Fuenteren aurka erakutsi zuen, naiz eta uneren batzuetan partida zail xamar jarri zitzaion, hala ere gaitasuna baduela partidari buelta emateko eta momentu zailetan jokatzeko ahala ere baduela. Sakean biek min handia egin dezakete, ezker horman ongi sartzen baitute eta sakean hasteko gaitasun handia duten bi pilotari direlako, behar bada errematearen bila joaterakoan Zubizarreta finxeago ibili daiteke, baina Agirrek oinetara jokatu eta luzeagoa dela kontuan izanik hor Zubizarretak sufritu dezake eta partida gogortzen bada ere Agirreren alde afera erortzeko probabilitate handiagoa dago. Bestalde, bigarren partida, Salaberriak eta De La Fuentek jokatuko dute. Aingeru De La Fuentek batetik ezustekoa eman zuen Andermuruaren aurka, lehengoan ere Agirreren aurka lehen zatian batez ere etzen gaizki aritu, baina hemen Iker Salaberria irtengo da favorito, buruz-buru da esperientzia duen pilotaria da, naiz eta Zubizarretaren aurka galdu erakutsi du, binakako txapelketan ere zailtasunetatik altxatzen dakien pilotaria dela, behar bada porrotek ere hainbeste erasaten ez diotena, eta batetik pilotari seguruagoa da, Salaberria, tantoak amaitzen ere erraztasun handia duena, defentsa handikoa, eta De La Fuente ikusi beharko da, ea zer moduz dagoen, ea nola eusten dion Salaberriak ziuraski ezarriko duen erritmo horri, eta tantoak amaitzeko aukera duenean kamutsantzean ikusten ari gara azken boladan eugiarra, eta hori asko hobetu beharko du behintzat irabazteko aukeraren bat eduki nahi badu. Hauxe beraz uste duguna, ea zer gertatzen den, ez dakigu gaur edo bihar izango dituzuen norgehiagoken analisien bideoak, baina izango dituzuela hori ziur eduki, hauxe esan beharrekoa, hurren arte.